Lauterdia Aimar Olaizolaren barrutia da, finaletan beste inork hartu ezin izan dion eremua. 3 urte egin ditu jarraian 2011tik 2014 bitarte Lauterdian partida bakar bat galdu gabe. Olaetxeak iragan urriaren 31an mendean hartu zuen arte. Partida hura galdu zuelako, aurreko urteetako nagusitasunik erakutsi ez duelako eta berak gozatu ezinik dabilela esan duelako, inoiz baino zalantza gehiago daude goizuetakoaren inguruan, dirua paresamarrean ateratzeraino. 35 urte ditu Aimarrek eta 3 urte berdingabe eta bete osatu ondoren, nolabaiteko gainberaren aurreneko zantzuak hasiak ote diren pentsatzen hasia da bat baino gehiago. Ezin da ahaztu ordea berezko ahalaz gain buruak adimenak eraman duela askotan txapeleraino goizuetarra. 3 jok debutatu zuenetik esan izan du Kaiola ez duela gogoko, ito egiten dela, baina Iberokoa txapelketarik gaizkiekin arren finalean da berriz ere. 2014 urte biribiltzeko aukera paregabea du. Aurtengo beste bitxapelak irabazi ditu eta Lauterdikoa jantziko badu bigarrenez lortuko luke 3koa urte berean, beste inork orain arte egin ez duena. 4. finala du Aimarren aurka eta ez dio inoiz irabazi, baina bestalde berak hartu izan du estuen goizuetako aztia, 3 aldiz irabazteraino, finalean izan ezpada ere.